Haupa umiak! Kaixo! Umiak eta umiak etzeatenak, Hori da, hori. Ze Marije ze arrakasta eukideun aste hontan. Euskaldunak Espainia mailan dauzkaun ezaunak, bai Jaenetik, Alicantetik, Getaitik, bazter guztitatik aizaizkigu segitzen. Laster Oscar Hollywooden. Kusiko duzue? Oskar ez dakit, baina egia da guri esfortzu bat suposatzen digu, guztia antolatzea, eta poza handia ematen digu zuei ere bihotza betetzia, eta egia da, COVID honek gauza asko urruntzen nahi zaizki, umiak ezin ditugu euki, baina beste pertsona batzun, Eta ez pentsa, danok aigea, figura, hobeto eta politiago ateatzen da, ergazkien nahi egiteko eta, Por más esto. Venga, guazen. Umiak, gaur pertsonai garrantzitsu bat ezautu behar den. Gaur hobeto ezautuko den, eta gustatzen zaizuen. Orduan jungo gea, Marije, beti bezala kantua, Ama Virginai. Ama Maite Maria, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Orduan, beti bezala, indode, aitaren, semearen, Espiritu Santuan izenean. Amen. Eta gogoratuko deu, lehengo astian, zerri buruz hitzein gendun. Marije, gogoratzea zerri buruz hitzein gendun? Basamortuak eta danak Jesusen zea daukagu momentu honetan. Ez nahiz asko gogoratzen baino. Lehengo astian ingendu, pixkata egea misioa guztia ikusten, ezta? Orduan, lehengo astian ingendun, ereilearen parabola. Jaigea, Jesusek nola izan bere hitza zabaltzen. Eta gaur ikusiko, lehengo astian, ikusi gendun, fedea nola hasia ereiteakuan sortzen da, bihotza nola prest daukagun aldatzeko, fedea gehiago izateko, orduan ikusiko dugu gaur, hemen zein ikusten dira. Ikusten da Jesus, ikusten da San Pedro, Santiago, da Juan, bere ikasle batzukin ikusten da, ezta? Bere ikasletatik gogokoenak 3 hauek zituen, baina frogan jartzen ditu. Behai frogan jarri zioten bezala, behar, ikaslea jartzen ditu frogan. Eta nahi du jakin, behataz ze pentsatzen duen. Berez, Pedro Simon izena zuen. Eta zan arrantzalea, Jonasen semea, eta Galileako Kafarnune jaio izan zan. Eta gaur ikusiko den, nola geho, Marijek irakurtzen diunean, nola aldatzen dion izena eta zeatikan ezautzen den Pedro bezala. Orduan, prestatuko gea, Marije? Bai. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezada. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezada.
Oso ondo. Pedrok Jesus Mesiatzat aitortu. Feliperen Zesareara iritsi zenean, galdera hau egin zion Jesusek bere ikasleei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak? Haiek erantzun. Batzuek Joan Bataiazailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek galdetu zien, eta zuek nor naizela diozue? Simon Pedrok erantzun, zu Mesia zara, Jainko biziaren semea. Orduan Jesusek esan zion. Ikusten da, ja frogan jartzen diet, eta esaten die, eta zuek nor naizela diozue, ze jendeak danetikan esatezun. Baina beha naizun, bere ikasleak inguruan zebenak, ze pentsatzen zuen behataz. Fedia, frogan jartzen ditu. Eta batek esaten dio, nik usten den, Joan Bataiatzailea zehala. Beste bate bani usten den Jeremias, beste batek esaten bani usten den Moises, danak profetak uste zuten ziala. Behaiek beti entzun izan zuten Jesusen hitza, behaien hitz hautikan edo idatzita zeonatik edo. Baina Pedrok esaten dio bere fedia egiazkoa da, eta asmatu egiten du. Esaten dio gaina, esaten dio. Beak esaten dio. Hori ez dizu inork esan. Zea batean galdera esaten dio nian, zuk zein usten duzu ni naizela, eta orduan zuk Mesia zara, hori ez dizu inork esan baizikan jainkoak esaten dio. Esaten dio, zu Mesia zara. Jarri oso goma pea. Ze hau oso garrantzitsua da. Pedrok asmatzen du zein dan benetan Jesus. Eta Jesusek esaten, Pedrok esaten dio. Nik uste prueba bat nahi diola. Jartzen ditu. Zuk gaizan izateke, ezagutze aldea zuen, ni zein naiz. Zuzea Lupe katekista. Beste batei esaten dio, baina zuk nahi dezu jakin, esaten dio zuk zure umiai, ni zein naiz, Lupe katekista. Porque batzuek esango due, eroskiko, arrandialango zehala, ala da. Bestia junen da amatxo, baina behan nire, eta zuek, ni zein naiz uste zu, Lupe zea gure katekista. Beak esatea, zu Mesia zara, Jainko biziaren semea. Hor ikusten da, beak badakila, Pedrok badaki zein dan. Segi, Marije. Oso. Zorionekoa zu, Simon, Jonasen semea, hori ez baitizu, ezur mamisko, inork agertu, zeruko nire aitak baizik. Horrez ikusten zaio, Pedrok fedia zein dan, eta Pedroi esaten dio, hori inorrek ez dizu esan. Inorrek ez dizu esan. Zure fedia badakizu zein naizen. Eta asmatu egiten du, eta Jesusei poza handia ematen dio. Eta nik hau diotzut, Pedro zarazu, eta arkaitz horren gainean, eraikiko dut nik neure Eliza. Eta erioaren indarrak ere ez du menperatuko. Hemen, hasieran deitzen dio Simon Jonasen semea. Gero, ja deitzen dio Simon Pedro. Pedro hitza badakizuen nondikan etortzen da? Petrus da harria, eta Jesusek esaten dio, zu izango zara, Elizaren harria. Hemen ikusten deu San Pedro, eta izango da lehenengo aita santua.
hor bere ikaslea izango dana, Elizaren lehenengo aita santua izango da Pedro. Eta zenbat Eliza daude, Marije? San Pedro. San Pedro izeneko. Baita guriare. Guriare San Pedro, Guriare, bai. Eta Erromanene, Vatikanoren, onginan, Erromanen Bai. San Pedro bat, eskeleku pilotan daude Elizak. Elizako burua. Elizako burua dalako. Bai. Bale? Baina guain badakizue nondik datorren. Zu izango zea lehenengo harria. Bale? Hortik dator. San Pedro. Gunoiz ospatzen ditugu festa, Marije? San Pedro eta Zumaia ekainak 30, Zumaian. Ekaina 29. Barkatu bai, 29, bai. Ospatzen dugu San Pedro. Bai, eta San Juan. San Pablo neguna. San Pedro y San Juan. San Pablo, Marije. San Juan 24. San Pedro y San Pablo, bilak dira? San Pedro y San Pablo. Barkatu, nik uste nuen San Juan. Claro, San Juan zuen zehaza, bai. San Juan zuen lehenu izan. Bai. Jarraituko dut? Jarraitu, Marike. Jainkoaren erreinuko giltzak emango dizkizut. Zuk mundu honetan lotua zeraun. Zeruan ere loturik geldituko da. Eta zuk mundu honetan askatu, zeruan ere askaturik geldituko da. Orduan, bere Mesia zela inori esateko agindu zien Jesusek ikasleei. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. San Pedro, giltzak ematen dizkionian, esaten dio, pentsau ze gauza handia, esaten dio zeruko erreinuaren zaintzailea bezala izango da. Gu zerura jotekenean, horretekan askotan esaten den, Marije. Euri jaiten du San Pedro azarre do. Hore da. Eta San Pedro behitu gora, eta San Pedro kinekitzen badiu batia, eta beti San Pedro daka. Bai. Eta gauza importantea, irudian San Pedrok beti giltza bat dauka. Beti. Osea, giltza horrek nahi du esan, zuk lotutzen badezu, nik lotu egingo dut. Zuk irekitzen badezu, atia ireki, jainkoaren, erreinua irekitzen badezu, nik ere ireki egingo dut. Giltza. Zumaieko parrokian ere behitzen badezu, San Pedrok giltza handi bat dauka. Horrengo fijatu miak, San Pedro nola dauzkan? Giltza handi bat. Eta baite jute esaten nire jo bat, duda dazkapa, ze santo izangoan askotan, pista horrek ematen du. Bai, klaro. Giltza dazkanak, San Pedro. Klaro. Bale? Eta badakizue, hasieran San Pedro ketzaukan hainbeste fedeika. Baina San Pedro izan zen, gehien frogan jarri zuen. Hombre. Ze azken afarian hanka garbitzen dizkio. Ez zun nahi. Nola zuk nehiranka jainkoa zean ere maixua zea eta. Zer ematen zion, ez? Orduan, maixuak ze erantzuten dio. Espaldin badezu egiten, nik egiten detena, etzera nire laguna, zaten dio. Eta bestia oso garrantzitsua tentalia. Hiru aldiz ukatuko diazu esaten dionean. Maite zaitut. Zuk nahi maite? Noarten maite zaitut. Dan asko. Hiru aldiz oilarrak. Hiru aldiz ukatu zuen. Orduan horrik uste zan fedia oso jetxita zekan. Esaten dute oso zea zala, bapateko aitzaitezuna, oso humila eta zala, baina hor egila da gehoia, zehatzen dunean pizten danian, Jesus pizten danian, bea jasaltzen zaio. Eta hor ja beak ze handi hartzen du eta bere fedia egiazkoa da, ze ikusten du, prozesu guztia dana bete indala, eta geho bea izan zen, bere ondorengoa, hitza zabaltzen behaz, izan Asian, Grezian, Erroman iritsi baina geho Erroman han hiltzan. Bai, eta gaina Jesus bezala, baina buruz bera. Nola hiltzan, Marije, behitu. Nola ikusi gendu, kuadro hontan ikusten da, behitu. Bai, hori da. Ze ikusten dezu, gurutzian Jesus bezala? Bai, buru Jesus dago, Jesus dago, Jesus, posizio normalian dago, goiti bera, baina San Pedro, lotza emate zion, esan zuen ez, Jesus bezala ezin denik. Eta buruz bera, gurutzi hiltzatu zuten. Bai, alaxe da. Alaxe da. Gaur asko ezautu den? Bueno.
Gure San Pedro, Bai. beti San Telmo, San Telmo guria da, baita ere arrantzalean, baina San Leno Pedro gehiago ere, ospatzen zan. bai, Leno garai baten, ospatzen eske, herriko zan. patroia da. Bai, ospatzen zan 3 egun. San Pedro eguna, San Pedro bigarrena badakizu Zumaiarrak zergean, beti errepetizioak bai. San Pedro bigarrena, eta San Pedro 3. 3 egunian. Eta gero errepetizioa berriro ere. San Beno Pedro gara, ze handia izaten, Bai, bai. Oain ez, hainbeste ez, bai. Gizonezkoak eta behintzat, Bai. tragia orduan estrenatzen Bai, baitzuten, bai. ez? Nik Korbata etxean eta asko traje, haitu dut, bai, hori. bai, bai. Emakumeak ez dakit, baina Bai. gizonezkoak Bai, behintzat bai, bai. tragia zehatzen zuen. Aste Santuetan eta San Pedroetan. Claro, herri txikia betan, jendegiak danak ezagutzen ginen. Orduan, esaten zion, Mariak soinuko berria egin din, pentsa guain. Soinuko berria egin din, bestiak. Eta gizonak prozesioako, badakizu, Zumaian egiten da, San Pedro irudia jatxitzen due, hemen goiko kaletikan, erdiko kaletikan, da geho sekretaioko kaletikan buelta ematen du, hori egiten du, urtero ematen du buelta hori San Pedro. Bueno, orduan gaur otoitzingo den, San Pedro, San Pedro esan zion bezala Jesus, San Pedro da Juan da Santiago, Jarrita ingo den? Bai. Eta zuk nor naizela diozu? Gaur Jesus galdetzen didazu. Eta zuk nor naizela diozu? Otoitzaren asiltasunean, aitaren ahotsa entzuten dut. Berak esaten dit nor den egitazko bere seme Jesus. Esan dezaket. Jesus, zuzera esan deuena, Mesias, behian daukazu hemen zu Mesias zara jainko biziaren semea. Hortzen daukate behaiek irakurtzeko. Zuen nahi dezuenean otoitzean berriro egiten badezue, barruan sentitzen dezuena zer dan zuentzako Jesus, idatzi zuen liburu. Nere laguna, nere familieko bat, hor behan bakoitzak bere sentimentuak, hori da. Hori da. Orduan, Eleizarekin, Pedrori jarraituz, nire fedea aitortzen dut. Zu Mesias zara, jainko biziaren semea. Oain abestu ingo dugu, behian dakazue, bale? Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Nire begia jangoiko goan dauzkat. Zurekin hitz egin nahi dut. Egarriz noa noiz ikusiko noiz jauna. Zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna. Zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna. Zurekin hitz egin nahi dut. Nire etxea irutasunean daukat. Zurekin hitz egin nahi dut. Ezaguna eta maitatua nahi zuretzat. Zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna. Zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna. Zurekin hitz egin nahi dut. Kaixo neskamutilak aste honetan ere, bagatoz ekintza prestatzea. Eta aurrena beti bezala egin berdegu bete gure albuna. Jaizagu betetzen, Bai, beha, pixkanaka. Eta gaur egin berda 21. gaia zehatu.
Ixa bat egin, edo margotu, edo tatxatu. Eta da, Mateo 16:15. Otoitzean berriz, baitare, 21. Eta zuk, nor naizela diozu? Baitare markatu behar da. Beste hojan ere, 21 markatu behar da. Dala, Jesusi nire gutuna. Jesusi nire gutuna. Eta bestian, azkenengoan, jarri behar da, 21an, Lupek eta Marijek kantatu duten abestiaren izena. Ni naiz jauna. Eta gero, beti bezala, aste hontan banatuko ditugun paperak, ipini berdezute, bukaeran, eta azkenen gorria, joan berdezute, betetzen aldezute gogoratu zea saia. Batzutan pixka... Entretenigarria da, Batzutan pixka zaixa marra da, baina... Batzutan kostatzea, baina, bueno, bai. Baina saiatu, eta arazoren bat bali madukazute, WhatsApp bidez esan, Hori da. eta guk esango dizugu, zer idatzi berdanen tarte bakoitzian. Eta gaur bi ekintza datozte gai honekin. Batian, eskutitz bat egin behar dugu Jesusi, edo otoitz bat, eta bestia, San Pedrokin zerikusia daukan ekintza bat egingo dugu. Eta izango da, giltzak eta jasotzeko Ze polita. eguzkilore bat. Hemen jartze dituzu, giltzikan ez dukazu Lupe. Ai, guantxame momentu hontan, ez? Ez, nik ere ez, bueno. Bueno, baina ikusten da. Hemen txintxilikatzen dira, hori da, eta hemen sartze duzu jaberua, eta gelditzen dira txintxilika giltzak. Bai, etxeko txintxilika giltzentzako, oso polita. Eta horieteko bakoitzei emango diogu kartoi zati bat, molde bat kartoia mozteko, palilluak, iskinak dekoratzeko basinta bat, eta gero papel hau eguzkilorea egiteko. Eta baita ere moldiak, postuak egiteko. Zein berdia, bakoitzetik, 7? 7 bat, bai. Vale. Bakoitzak ikusi dedila, nahi badu gehiago, edo nahiko papel jarri zuet, hasi que zuen nahi dezuten aina ostoitea aldez. Eredua 7 da, ez da? Bai, eredua 7 dator. Vale. Hori da, eta horrena inberdezutena da, kartoi hartu, eta inberdezute hexagono hau gainean jarri, markatu, eta inberdezute moztu, kartoia. Nik indet margotu temperakin, txuriakin. Ze geopalilluak ere margotu berko ditugu, baina zuek nahi badezute rotulagailuakin beste kolore batez edo margotu, baita ere politarten gogu. Eta orduan egin behar dana da, hasieran moztu ezkeo kartoia jaola geldituko litzake. Kartoia moztuta. Eta orduan jarri behar ditugu gainean palilluak. Palilluak hasieran inditut margotu, temperakin baitare. Eta ingo ditugu jartzen jun, peatu, nahi badezute silikonakin edo nahi badezute kolakin ere peatzia badau, peatzen du. Baina nik nahiagoet silikonakin, beti kontuz eon. Bai, dakana, hori da, baina kontu zibili silikonakin ze erretzia badau. Eta peatuta gero, inberdana da, markatu. Ze ingo dugu, marka hauetatik moztu ingo dugu. Zerrekin dau moztia palillo hauekin? Bitu, kuter batekin edo guraiz batzuken. Pixkat kosta iten da, baina askar mozten da. Listo. Eta hauek, zati hauek ez bota. Ze hauek, zati hauek izango dira hemen dijoazten zatiak. Pixkat zeatu ezkeo, pixkat gehiago moztu ezkeo,
eta forma emanezkeo, bihar ditugu bioloko zati hemen jungo dianak. Eta orduan, puntak ingo ditugu gorde, ez zehatzeko. Eta altura zerrekin emango diogu, sobratzen zaigun zeakin, sobratzen zaigun paliuakin, txikiak, hori da. Hori da. Begira, txikiakin ezkeo, pare bat, hola, altura mateko bihar dugu bakarrikan. Orduan igual zaigu, azpikuak, nolakuak zehatuko ditugun. Eta geho zein berdugu, hori dana mozten dezutenean, hexagono guztia mozten dezutenean, batzutan ikusiko izute ez dela puntak ondo gelditzen. Baina igual du, ze zinta honekin ingo diogu disimulatu. Jarri ezkeo, hemen kola pixkat, silikona pixkat edo kola txurilla edo zea, iten ditugu, iskin guztiak tapatzen ditugu. Eta nahiz eta pixkat puskatu edo pixkat zeatu, zatarrak egon puntak berdin dio. Zehingo dugu iskutatu. Eta orduan ez dia ikusiko. Iskin guztian ematen dizugun zeakin, iskin guztian juten zehazte jartzen. Zeatu arte. Hori da. Iskin guztiak tapatu arte. Orduan, pixkat iskinak puskatu ezkeo edo zatarra gelditu ezkeo berdin dio. Zehingo da tapatu. Eta gero, erdiko eguzkiloria egiteko, aurrena erdiko... Nola ditzen zaio nahi lupe? Lorien erdian datorren... Guantxe ez zatortzen. Bueno, hau egiteko, emango dizugue, ze hau, papel hau, marroia, eta inberdezute, begira, erditikan, inberdezute, erdila, zeatu, tolestu, edo doblatu, eta gero inberdezutena da, jun, mozten, bainotana moztu gabe. Hola, pixkat laga berdezute moztu gabe, eta jun berdezute flekuak iten. Fleku danak, bukaera arte, inezkeo, gero, hau hola, doblatu berdezute, kiribildu berdezute, eta gelditzen da, hola, gelditzen da, hau bezala. Nire nola bukatzezu? Hori da. Jutentzea borobiltzen, buelta eta bueltak ematen, eta orduan, iten da, kolakin. Bukaeran iten duzu, kola punta bat jarri, hau txiki jarten du, zestet ibili dana. Baina dana ibili ezkeo, gelditzen da, holoko... Hau izango litzake, eguzkilorien erdila. Eta orduan, hau erdilan peatu ezkeo, gero, baitare jarri dugu, zue bakoitzentzako moldiak, moztu ezkeo, hoja hori hauek, tamaino hauekin, ikusiko izute batzuk diala hundilauak, bestiak baino, begira. Orduan, jarri behar ditugu aurrena haundilak dianak azpilan, jartzen dira, ikusten dute, haundilak azpilan jarri, aurrena, hola, buelta guztian, Este honetan lan pixkat tokatzezako, Bai, pixkat zeago da. Bestetan, baina komplikatuo. Baina, bueno, guztua ingo duen. Igual itxarra duen manda gaina usten dut eta hotza eta zea eta... Hola, behian jarri haundilak, hosto haundilak, eta hemen ikuste zute tartetxua, hor tartetxu horietan, txikila jarri.
Eta orduan, dana betetzen juten zehazte. Nahi ba ez zute beste kapa bat jarri, 3. bat, eta hola lore handi joua geldituko zaizue. Porque papela bada, Bai. Papel asko gehiago jarri dioet. Eta falta ba ez zute, edo palilluak hausten zaizkizuela, edo ikusten ba ez zute, zoze material gutxiago duko zutela, bierdana baino, esan WhatsAppez eta emango zaizue. Vale. Eta hola, betetzen joan behar dezute, dana formatu arte. Eta hau, azkenengoz, hau txintxilikatzeko, paretian edo jartzeko, iten detena da, pixkat luzeua hartu, zinta hau, eta hemen peatu. Hola jarri zea batzuk, tira batzuk hemen peatu, eta haure bai, bestian. Eta, listo. Ai, ama, que moñoño. Honei falta zaizkio bekuak. Eta bukatzeko esplikatuko izuet, Lupe, eta zuei, nola egin giltzak jasotzeko ze hauek. Palillito hauek nola egin. Orduan, esan dizueden bezala, hau moztu degunean, esagonoa moztu degunean, gelditu zaizkigu holoko sobrantiak. Hauekin, behakin, inberdiogu altura eman. Eta hori ingo dugu, lortuko dugu baten bat hola moztu ezkeo, eta doblean jarri ezkeo, jungo gea peatzen, hemen, puskatxo bat jartzen dugu, beste bat gainean, da altura mateko bakarrikan, orduan igualtzaigu, porque ge honek dana tapatuko. Ez du zan bihar perfektuak ze hoiek, diatako batzuk jartzia bezala. Eta gainean jartzen dugu, eta bito, altura maten diogu, ja hemen jaberua edo zerbait jartzeko. Edo giltzak. Eta orduan, aste honetan, hau lortu behar dezute itia. Zango zehazte kapaz? Bai, ez da? Uste de bai, Ba, animatu egitea. Gaur garri politia da. Zierrexa da. Eta asko gustatuko zaizue, eskulan hau egitea. Bueno, hurrengo aste arte, zaindu.